kiskur, erren, eta muturfin, haze kuadrilla. Eta ni, hemen, bakarrik, zure ibardingo muga maitatuan. Negarrez da bilartzaina, ibardingo mugatik, da berari behatxuka guardia bat armaturik. Utzi dazu ardigatu baten bila joan adin, utzi dazu pasten zeren bestela galdu naiz ni. Nazio, zer errandit joanik, emakume hura eta bere senarra, muga zeharkatzen lagundu genituen. Hijito geldiezina eta felizura gerrilleroak. Alemanian preso hartu dituztela. Europa zaharrean barna, bizirik diragoen borroka, itzali ezin den sua zara, itzali ezin den sua gara. Enara gaixo horiek bezala. Ai, ze tristura. Bizi osoak mendian, gora eta bera, gora eta bera, gora eta bera, gora eta bera. Espartinak josten. Gero, horrela bukatzeko. Hotzez, higi, inoren lurretan. Enarako dazkenean, berareko bakotzak, zaraitzu edo erronkari, beharraren aldapatik. Hauek, bere eskuen marrak bezain ongi ezagutzen zituen. Ai, amatxo maitia, zure zenuen ekartzen ba. Botoiak, koloniak, azukrea, espeziak, kontrabandistak, bai zera. Zuek zineten artistak. Iratiko jana maite zinetan igaran dutene bizia. Eta emakume gaixo horiek ezin lasai bizi. Ieslariak bezala muga zeharkatzen abortatu ahal izateko. Non daude eskubiderik? Badoa berriz ere mugaren bestalde, eta nik norekin doan ez diot egiten galde. Bidaiarien sekretu denak tximinian gora, ni naiz orain haien bide parte. Horratiretara naraman bidean, pena nuen baina orain ez ordea. Bakarrik aldago ez onbai maitea, gure muga hontan entzunez aizea. Ibrahima joan zen bezala, bere anaiaren bila. Ni ere etorri naiz hona, etorkizun hobe baten bila. Pertsona guztiak gauza bera bilatzen dugu. Etorkizun hobe bat, bidean barne, bizitzaren bidean. Baina nere bidea ez da hain zaila izan. Ez da hurbiletik ere, haiena bezain konplikatua. Inork ez ditu haien izenak ezagutzen. Inork ez ditu haien izenak ezagutzen. Inork ez ditu haien izenak ezagutzen.
pauso batekin hasitako bidaiak ilusioetan uzten ditu, orbainak bide luzea paperetan, aresiaren beste aldean azken metro hori. Bizirik dirauen borroka, itzali ezin den zua zara.